Ainhoa Garagorri deitzen naiz, lanbide heziketa ikasi nuen administraritza Usurbigo lanbide eskolan, eta behin hori bukatuta goi mailako ziklo bat egin nuen, merkataritza eta marketing arloan, Zubiri Manteo Institutoan. Merkataritza eta marketing ziklo honetan ikusten dena, gaiak ikusten direna da marketinga, logistika, kalitatea, informatika, hizkuntzak ere ikusten dira. Pixkat produktu batekin erlazionaturik daude gai guztiak, produktu baten salmentarekin. Administraritza bukatu nuenean, hango irakasle batek gomendatu zidan ikasketak jarraitzea eta moduloren bat egitea ikasketa horiek osatzeko. Orduan begiratu nuen ze arlo zeuden eta iruditu zitzaidan merkataritza eta marketing ziklo hau nire ikasketak osatzen zituela. Goi mailako ziklo honen praktikak Bilintzen egin nituen, Bilintz dendan, eta pixkat zen kursoan zehar ikasitako guztia aplikatzea. Praktiketan ikusten da pixkat lan mundua zer dan, erlazionatzen zara lanean dago jendearekin, eta gero hori ondo etortzen zaizu zure hurrengo lanerako. Merkataritza ganbaran egiten dut lana, administrari moduan, eta pixkat nire zereginak departamentuko administratibo diren gai guztiak eramatea da. Prestakuntza sailean egiten dut lana eta pixkat egiten duguna da ikastaroak prestatu, ikastaroak egin, lanean dagoen jendeari bideratuta. Pixkat inskripzioa jaso, ikastaroen difusioa, jendeari arreta, dokumentazioak prestatu, fakturak. Nire gaur egungo lanpostua gehien dago bideratuta administraritza ikasketa horiekin, baina gero egin nuen ziklo formatibo hori, merkataritza eta marketingeko ziklo formatibo hori ondo etorri zait gero, azken finean lan guztietan saldu egin behar duzu. Orduan naiz eta ez egin lana denda batean edo ondo etortzen zaizkizu ikasketa horiek, niri ondo etorri zaite gaur egungo lanarentzako. Gaur egun dudan lan hau Zubiri Manteo Institutoarengatik aurkitu nuen. Gipuzkoako Bazkundea institutora deitu zuen pertsona bat behar zuela administrari moduan lana egiteko, eta institutoko irakasle batek gomendatu zidan aurkeztea. Orduan elkarrizketa bat egin nuen eta institutoarengatik aurkitu nuen lana. Gaur egun erlazioa jarraitzen dut institutoarekin, ze Bazkundeak badu institutoarekin erlazioa gai ezberdinengatikan. Nire ikasketak bukatu nituenean, aurreneko ikasketak, ikastolako ikasketa horiek, Arginekan lanbide heziketa ikasi nahi nuela, eta hori ikasi nuen ez nuen nahi unibertsitatera joan nahi, ez zitzaidan ikastea gustatzen, orduan lanbide heziketa egin nahi nuen. Orduan gaur egun bukatzen nahi dan pertsona bati, noski gomendatuko niokela, ez badu unibertsitateko karrera bat egin nahi, lanbide heziketa ikastea. Lanbide heziketari buruz daukadan iritzia oso positiboa da. Niretzako alternatiba bat izan zen, eta egia esan da pila bat ikasi nuen, eta gaur egun daukadan lanari aplikatu egin diot ikasitako guztia. Nire iritzia oso positiboa da. Lanbide heziketa lan mundurako prestatzen zaitu. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.